Zuenetan pinta hauekin etorri behar zinen grabatzera? Zer? Horrela ez dut etxetik pasa behar? Ja, noski, baina ni hemen elegante, eta zutxandalarekin, neska? Bueno. Ja. Bai, hasi. Egunon, hau irabazi arte podcasta da, eta, bueno, netzako placer bada podcast hau partekatzea. Ai, hola, ze polita. Eta bidelagun izatea, bueno. Niretzat ere, Batzuek, entzuleok. Noski, eta beste norbait agian? Bueno, bai, eta hori, gurasoei dedikatu nahi dietela podcast hau. Eta gorkari ere, bai? Ja, ez daukazu bihotzik, Olatz? Ni ere oso pozik nago zurekin podcast hau aurkezteagatik. Ikusten duzuenez, nik ez daukat rankorerik. Ja. Eta zuk, zerbait esateko? Ez. Bueno, bai. Oso pozik nagoela, ilusio handia egiten didalako gaurko gure gonbidatuak. Ja, bai, jakin dute, bide guztian zehar kriston txapa sartu didazu neska. Venga, aurkeztu ezazu. Bueno, gaur gurekin dago Izarne Sarazola, bera da Realeko jokalaria. Kaixo, Izarne. Kaixo. Eskerrik asko. Eskerrik asko podcastera etortzeagatik. Zuei gonbidatzeagatik. Bueno, hasieratik hasiko gara, ez? Bai. Hala, zuk hasi nahi duzu. Nik. Venga. Bueno, Izarne, jakin dugunezu Ibarrakoa zara, Tolosan hasi zinen futbolean, eta Tolosatik gero Real B taldera pasa zinen, eta gero Betik, lehenengo mailako nesken taldera. Nolako izan zen, lehenengo Tolosatik Realera pasatzea, eta gero Realetik nauzien taldean jokatzera. Bai, da, ni txikitatik Tolosan jolastuet, lehenengo urte mutiakin jolasten ditun, eta gero ja behin eskakin hasi nintzela, tarteka juten nintzen Realakin torneok jolastea, Andorrako aguatzen naiz, eta hola. Eta gero bigarren taldea atea zanen duela 6 urte, ditu ziaten Reala juteko, eta gero 3 urte honitzen edola, gaianik hasieran erdi jolasten nun, nire postua media punta zan, eta lehenengo aldiz lehenengo maiakokin pretemporada inunen postu zaldatu ziaten, eta pixkat arraroa izan zen, desberdina, baina oso pozik, eta nik uste lehenengo taldea iristea horrek lagundu ditela, eta guain 3. urtea da lehenengo talden. Jo, orduan lehen erdilaria zinen, eta oain atzelaria zea edo aurrelaria? Bai, atzelaria, lateral ezkerra, bai, notatzea diferentzia. Hombre, ni pixkata zerretu nintzen atzea pasatzea, baina, ja ohituta eta ja postua igustu hartu biot, así que pozik. Bueno, ni ere atzelaria naiz. Orduan golak ez ditugu markatuko, ez? Gutxi. Hoi da eskusa, hoi da nik daukadan eskusa, Olatz. Gola defenditzea. Ez, hoi da. Eta korrika. Bai, Olatz, bai. Eta zuk zen nahiago dezu? Oaintxe bertan ja biak probatu dituzura? Nik beti esaten nahiagotela erdin, azkene jokua bideratzen, baina, izan bezala ja guztua hartuta, ja ohitu naiz postu berri honta eta guztua baita. Eta txikitatik ameste zenun Errealean jokatzakin edo beste ametxen bat zeneukan futbolari begira? Bai, ni beti esaten nun txikitan Realeko jokalaria nahi nula izan, ikustea juten nintzen partidok eta hola, eta beste amets bat betetena baita lehen urten, 20 urte zazpiko munduko txapelketa irabazi genuen, eta gontzaiek. Jo, zorionak, Gerrik asko. Pasada bat. Munduko txapelduna dela, Bai, eta nola izan da esperientzia hori? Oso politia izan zen, gainak Kostarrikan, denbora 51 egun nola egon ginen, egia esan pixkat luzea intzan prestaketa eta dena, baina oso esperientzia politia. Ze pasada, azkenean munduko txapeldun izateak ilusioa. Bai, azkenen hori amestutako gauza bat izan zen, eta udaran izan zen, klaro, negua ez da negua, baina izaten zen goizen, kristone guraldea itezun da, atxalen kristone guritzak. Bai, diferentzia kristona izan zen. Eta hori izan da, futbolarekin bidaiatu dezun lehenengo aldia, ala gehiagotan bidaiatu dezu? Hola urrutia, bidaiatze baino Espainiatik ligan. Eta lehen urten Championsekin Alemania baita junginen. Championsako lastu dezu? Bai, lehen urten. Lehenengo eliminatorian eliminatu ginen, baina, Alemania junginen eta oso esperientzia politia. Ze fuertea. Guri ere pila gustatuko litzaiko bidaiatzea gure taldearekin, baina... Bai, baina... Oingoz. Lehara, gelditu barko gea. Eta zurtzako zein izan da bidai guztietatik bereziena? Edo bai turismoa egiten dezuelako, edo agian irabazi dezuelako? Duela 2 urte Championsa sailkatu ginen partido Tenerifea jun ginen,
eta esperientzia oso politia izan zen, hor ospatu genuen Championsea sailkatu ginela, bigarren postua jafinkatu genuen, eta nik aukeratzeko tanbiai aukeratuko nuke. Tenerife. Pasada. Zu juntan? Imaginatzen. Ez. Bueno, jungo ningo geha taldearekin. Bueno, ez da baino urruti, hoi. Ja, Hoi egia da, Costa Rica igual, pixkatu urrutiago ez. ja, Tenerife. Baina bidai horietan zuek denbora daukazue librea. Ba, igual farran ezateatzeko, baina lagunekin egoteko. Ez, osea, gutxi. Hoi, partida horretik ordu batzuk, baina paseok emate ditu, ingurutik. Paseo. Paseotxo bat. Vale, eta podcast honetan baita ere, agian ez dakizu ez tezulako ikusi, baina guk abestiak jartzen ditugu. Eta orduan, gaur olatzi utziko diogu abestiak jartzen ze berria da. Bai. Eta gaur aukeratu dut, txin-txin. Ah, miruarena? Ez. Benito Lertzuen direna. Bai, miruarena. Venga, jarri olatz. Jarri. Aurre ikusi ezin dena ez da errexea topatzen ta adostutakoa ez da ondo ateratzen heltzen denean entzun behar da bidoinu hoiek gurutzatzen direnean une berean kanpoko hotxak Bueno, izan eta lehenengo gure podcast programan, etorri zen Naroa Garaialde, dala arbitra. Eta, karo, bera Tolosarra da, zuk Tolosan jokatu izan duzu, eta berak du zuretzako galdera bat. Sorpresa bat. Bai. Agertze galeton, Zunadi. Nere galdera da, eta pixka bat arbitro mundu honekin lotuta, ea ausartuko zinean partida baten arbitro lanak egitea. Bitxo, ze galdera ona. Zakit, arbitro lana bastante zaila iritze zait, baina gehien bat kanpoko jendeak sateizkizun gauzangatik eta hola. Baina, bueno, probatzeko igual zemuzingo nuken, probatuko nuke. Eta noiz behin nindezu arbitron papera? Ez inoiz ez dut probatu. Eta, bueno, gaur egun emakumezkoen futbola aldaketak edo ikusten ari dira, nabaritzen gabiltza hori, aldaketak ematen ari dela. Zuek barrutik, ez da egite, sentitzen dituzue aldaketa horrek edo nabaritzen dituzue? Bai, hombre, argi dago baiet, nik esan eten bezala nik adibidez hasieran mutiakin jolasten nun neska asko ez geudelako, eta bueno, gaur egun ikustea dago neska talde gehiago daudela. Adibidez gure kasu Marrealakoain aurten laugarren talde bat ateagu, eta bueno, horrekin ikustea azten nahi gehala. Eta oainik jatzeala aurrera pausoiek emateko, baina bueno, pixkanakar ikuste emango jala eta lortuko iteula. Claro, da, esaten duguna beti ez, poliki-poliki, baina oaindik gelditzen dala bidea. Hoi da, batez ere telebistan eta hola baindik jendeak ez du asko ikuste, baina bueno, pixkanaka. Guk ikusten dugu. Eta zuk uste duzu profesionalizatzeko bidean zein den, zein uste duzu dela profesionalizatzeko urrengo pausoa? Soldata agian, instalazioak, ordutegiak, edo nun nabaritzen duzu oraindik daola desberdintasun gehien? Hombre, soldata nik uste mutiakin azkenen ez dindala konparatuz, ez dago konparazioik, baina bueno, egia da pixkanaka igotzen nahi diala minimok eta hola, baina bueno, pixkanaka igual zerbait gehiago, ezakit telebistatan irekia izatea partidok botatzea gehiago, baina egia da Dazonen botatzea dituztela partido guzik eta horrek bain ikuste azkenen erakartzeula. Eta profesionalizatzeko badau modua, realean zaudetenok, lehenengo taldean zaudetenok, profesionalizatzea badaukazue, hau da, beste lan batez edukitzea? Hombre, guaindik zaila, guaindik bai ikasketak euki baiteu ze, adibidez, bizitzeko igual bauko, baina hemendik 10 urtea futbola uste dunen zerbait inbehar dugu. Eta ustezu hemendik 10 urtetara guk agian profesionalizatzen geanean Oiarzabalen soldata eukiko dugula? Beste ikuste... Saiatuko. Bidea irikitzen. Ikasten jarraitu berko. Hoi baita. Hori seguru. Bai. Eta egunero entrenatzen duzue, normalean? Normalen egun baten libratze dugu. Aste guztien egun batek baten? Wow.
Normalen bai. Ai, ama. A ber, gero estetio den, igual, o partidu asko jolastu ali maiteu, bi... Ja. Ba, agian gehiago entrenatuta oi hartzabalen soldata dukiko dugu. Baina astean bitan entrenatuta Horrela eukaterekin. ez. Hola ez da bidea. Ez. Bueno, eta jakin dugu gainera, kirola generalean gustatzen zaizula, ez? Ze, olatik lehen galdetu dit, ea agian beste kirolin batean zeunden, ez? Hoixe, bai, a ber, ez dakit edo zu kirolari izan da, ze kirol egingo zenuken, ez dakit, euneko futbolean egongo ez bazinake. Bueno, nik txikitan egia esan kirol guztik probatzen ditu, eskubaloia, saskibaloia, pelota... Pelota baita ere? Mutiak ere Eskuketa. biltzen ditzen, baina dantza, euskal dantza baita. Eta bazakit, beti esatet eskubaloia gustatuko zitzaitela. Oh, Eta nik uste gara eskubaloia ingo nukela. Tarteka jute gaur bera-berakok ikustea. bai. Jo, berako neskak daude topera, Bai, eh? bai. Bueno, ni atezaina naiz, taldeko atezaina, eta zuk atezain izateko edo, ez dakit, gustatuko litzaizuka atezain izatea. Nere alturan gati egia esan ez. Ez dakit, ez zait asko gustatzen. Ez zaizu iruditzen pixkat aspergarria batzutan, segun ze partido, ez? Ja, gu, eske nire porteria dago pixkat askotan, solicitatuta, eta gol asko jasotzen ditugu. Orduan, nien naiz aspertzen. Baina hori ez da gure erruagatik. Hori da, gure kide bat, oaintxe bertan, pixka bat gaixorik dagoelako, eta orduan ezin Bai. delako gurekin egon. Baina bera itzultzen denean, ikusiko Orduan ez du nola... defentsa betzate oso... Ez, Ez. Baina poliki, entrenatzen gabiltza. Ni portera Begira. ez. Nahiko horrita gustatzen zait. begira. Ba, ikasi. Ja, poliki. Ba, azken galdera egiteko momentua iritsi da, ez? Venga, egin ezuzuk, ala nik egingo dut. Egitzuk. Nola zauden gaur, etxandalarekin etorri zea, nik azkeneko galderein bardet. Eroso etorri zea. A ber, zuk 15 urte bazenitu, ze aholku emango zenioke zure buruari? Zure 15 urteko pertsona dago horrean. 15 urte eukiko banitu. Zer esango nien ere burua. Edo guri. Ze esango zeniguke guri agian futbolari begira edo... Ba, jarraitzeko gustatzen zaizuna egiten. Oraindik ibilbidea luzea dela. Eta oia zabalen soldata jasoko degula hemenik 10 urtetara. Adibidez. Ba, ya está horrekin listo, Ba, eh? listo. Bai, apuntatuta, ja Listo. Bueno, ni primera nabil pasatzen, baina eske gurasoak ditut etxean eta faltzera joan behar dugu. Olatz, baina ez duzu esan hemen beraren aurrean. Ja. Jo, neska ze kortarroio zaren, bale, ba, listo. Ba, bukatuko dugu gaur katala. Eskerrik asko gurekin hemen egoteagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Ni bai afaltzea, nijoa. Afaltzea zoaz, ez? Hoxe. Venga, zer dauko afaltzeko? Tortilla? Ah, tortilla daukazulako etxean, ale, ba, listo. Bueno, ba, eskerrik asko zuei entzuleok. Eta hurrengoz aster arte. Aio! Agur! Basati